Txurru. Esan. Gaur ere, txurru gauza guztiak bere lekuan. Mailabiako surfista. Izan ere mundu guztian da ezaguna Mailabiako ezkerraldeko olatua, za? Bai, sobre todo olaturik ez dagoelako. Zu surfista zara? Hobby moduan dakat. Hobby moduan. Zer moduz moldatu zinen egun hartan? Bueno, argoitzek hilintzan hortik pixkat urruna, da, bueno. Erdi. Bueno, niri decepzionen jozten, Bentxo tobi hau esango zen. Surfista ez da izen. Txurruren gestoa hori da. Eta nik esango dizuet Euskal Herrian, dakigun bezala, surfista mundialak dauzkagula benetan. Batzuk uretan oso ondo moldatzen dira, eta beste batzuk igual hobeto uretatik kanpo. Txurru. Zue bidizuan! Hartu duguna duguna beti, ez dela. Igual... Txurrulaza, intentzioa ikustesan. Igual intentzioa gehiago habilidadea baino. Bai. Ez que, a ber, nire egiten dut, baina oin dela 6 hilabete inbarik azkenen notatzen da. Azkenen hori da kirol bat, espausula praktiketan galtzen duzu... 6 hilabete gainera denbora asko da. 6 hilabetetan inkluso olatzek pertsona bat ezagutzen du. Ia, bai. Etzen nuen hori hona izan da, kito, ez da? Ez, baina ondo pasau gen, hori importantia dana eta gustora. Edo tabla igual, no? Tabla, esan iria... Faktore asko zeutzen kontra. Nakorri bak! Nakor! Alare, esan beret, ikusten zaio lanitza postura hona igeritekoan eta ikusten zaio zerbait badakila. Baina gero, hartitu zuen irudi txarrenak ebai, da ez dakit, egun txarra izango zuen edo hori horrutziko dugu, egun txarra izango zuen lakuan.